jendiai jakinarazteko kalean duzela, etorri zen plazako akanpadia. Hoi, bastante importante izan da. Han etorri ziren ertzainak, batzuk kamarakin, beste batzuk eskopetia eskutan hartuta. Ekin da ana, zelaia, pelota otatiko ekin dola. Eta gu asmo honakin preparautakoa akampada plaza erdizioan eta ekintzez berdinakin, bazkenian ez dakit. Plaza ana guri behira jarri egin, eta ridikulua ez eze egin. Handik fateko esaten oskun Andonik. Eta guk esangotzan ez geukala inongo asmorik handi mobiteko. Azkenian, ertzainak fan behar izan zian eta antxe gehatu ginen. Lehenko akanpagoen plazan, eta hor antolatu ziren ekintza. Umian dako, bat barne eta jolasak eta hola. Eta gero atzetik Andoni hartzia, gurekin barriketan. Han ezin gehola akanpadia. Eta holako soltauen, guk esaten kontzatik ez akampau plazan, eta behan aitzakitakoa dizan zen, umea jauzi izkio, berretxan bat orain izkio, berzelina izango zen erantzun kizu.